dugu. Hurrengo orduen, Miluz edanok telebistaren bueltan jarriko gara, eta deitu egingo diegu. Eurei, gure lehiakideak ezinbestekoak datazela. Kusuet handika, Naia Garene, Iñaki Tandoni, Kusuet handika. Zer moduz? Zuek? Iruñetik, txantreatik, txalo batzuk eskatuko ditut, 16 garren zaio eurentzat. 17 garrena! 17! Eta, lehiakide honak izateaz gain oso eskuzabalak, behitu, zer dagoen hemen? Garrotiko batzukaz. Ikasi, beste ikasi. Bueno, 17, asko da ben bai. Egaztei buruz ikasten endika, Platonetan egazti harrapakari asko dauz. Buah, zema putre. Egazti harrapakari sedentario bitu utxita uia. Sedentarioak asko plaza daukate hemen, gainera. Eskerrik asko, gogoratzi erren, Merezi duzuelakoan. Oso ondo, oso ondo. Eman gotza gukeuk txalo batzuk eureni. Bai, epa! Lehiakide gozoak, ondo. Ondo. Bueno, orduen, esango dugu, Miluzeko lantaldie gaur tripa oso ondo beteta datorrela, orduen gu indartxu eta gogotxu batoz, ia zeuek ere? Hori da. Horrela esatozten, hau pastuek, ongietorri. Nahiataren bigarrenez Miluzen, ondo? Bai, ez ondo. Ja, nerviok gutxigo. Bai, eza, baretuta pixka bat, erdian gozo-gozo. Gozo-gozo, zuek gozorik, ez zuek, bueno, lasai, denbora dago oraindik ere. Iruratik zer ekarriko genuke? Jatekoa? Ogia. Ogia? Oso ona, Aha. Non egite dute? Bailurako panaderia. Bai, da. Zala izen hau ez dakit. Bale, ondo. Bueno, gero txokolate pixkat guk ere ekarriko dugu. Edo bere hortan jateko da ja ona. Bere hortan ja oso. Bai, probatuko dugu. Ogi ona gero ederra da bai, goizetan da, zer egin da. Ona. Zuen Miluz ere probatu duzuen, momentuz esperientzia gozoa, txegin. Bai, ondo. Ondo, bigarren saioa dirurik ez dugu irabazi, baina gaurkoa ere hortarako dago. Sokatiran, pixka bat erne ibili behar, ez da? Bai. Aber bain, oito ite deun. Bainontzean, haren trikitisa joz bai, plazaz plazata aritzen zara? Ez. Etxean? Bai. Intimotasunean? Gutxi. Eta laster, bosgarren saiora iritsizkero, Miluzeko Platoan ere, bai? Itzengo dugu. Nahi azu, denbora librean, zuzenbidea ikastetik aparte hor? Lagunekin egon taula. Bai? Musika eta... Ez, nahiago Bai. lagunen konpainia ederrean. Bai. Ze ondo, izan nahi dezen gu ere zure lagun hemen, Platoan, ados? Ondo pasa, bikote, zorte hon? Eskerrik asko. Bueno, gure bikote barria, Iñaki Tandon izan zauzia, Ondo. Durangotik. Apurtxu bat, Iñaki? Apurtxu bat urduro ni. Bai, Bueno, ondo. Zine programa aurrera doia lala, nik uste dut kenduko dugu lurritasun hori. Zalantzari gabe. Bai. Iñaki, futbol taldeko lagunek zarien? Bai, ezagutu ginen, ezagutzen gara betian Durangotik, baina pasaren urtien, sartu zen ekipuen barri, da, miga honak egin duz, da atzenien, burua apurtxu berotu. Nahiko lagun minek. Ze taldetan, Antoni? Eskurdi kirol taldea. Eskurdi kirol taldien. Agurro bat taldekidei. Ondo. Eta zeinen ideia izan da, etorti Miluzera? Nik proposatu notzen hasiera baten, gero rajau nintzen apurro bat eta ero berak... Hasieran ez adozten, goia ez da zein izan dutzen, goia ez da, behin esan da ja, jumbi gara. Bai, ez da? Holantzi da. Ondo, behin esan da... Bueno, esan dugu, kirol zale, kirol asko egiten, baina batez futbol taldien eta bar. Iñaki, ingenieritza industriala ikasitaia orain lanien be bai. Bai, esan ikasi neban, da oin Samueleko parketen logikoen nabil lanien, teken alian. Ondo. Bai, gustora. Andoni, kirol zientzien gradua ikasita, zeue lanien? Bai, amaitu otoin kontratu enpresa baten, eta bina bilu bai magisteritza ikesten. Aiba. Eta, praktiketan eta hori. Oso ondo. Hortxe baiz. Oso ondo. Ia sorti dauen. Bai, ba. Eskerrik asko Miluzera etortziarren. Merezi du, Miluzera etortzeak. Pentsa, dirutan besterik ez bada. Gaur, jokoan ditugu, 74.000, 325 euro. Asko estimatzen dugu gure publikoa ere. Leku askotatik dator publikoa jazki, baina esan didate. Leku askotatik, baina lekitxotik ez. Ondarru, Berritxu, Gabiri, Orbaizegi, Irura, Anoeta, eta lekitxotik ez. Hori azpimarratu nahi izan dut eta. Animo, Lekeitxarrako inzezaten egongo die. Datozela, ba? Etorri? Gugatik arazo... txalo batzuk hor legeitaren alde ez despistatu egin zarete, ados. Legitxarrak ebe etorri, Bueno, atiek zabaldu, lehia hasiko dugu, dirutz hori ia banatzen dugun, egunen baten gertatu egingo da. Gertatuko, Egunen baten gertatu egingo da. Gaur bada, arrasto. Lehenengo tabla, puxu bendika. Gipuzkoarra da, jaiotzez. Oteiza. Paso. Txakolina. Beira? Itxasora begira, bizi da.
Ondartza. Zer? Balea. Aretzaran buru. Harriekin obsesionatuta daude bertan. Arrasta ona. Txikidaleku. Baso. Zaizuleku bat. Zarautz. Telmo esan eta 11 agertuko dira. Zumaia. Bai, horixe. 70 puntutxo Andreara. Oso ondo? Ze honak Santelmoak. Honetan, Iristen zara amorrotzaren arte? Amorrotz zopie... Olagarroaren. Bai. Behin probatu. Zitxarra hori. Bueno. Errespetu ze, baina. Ala, jazta, lekeitxarra zumaierrak, zerrendi luzatzen. Nahiarene, bigarren tablan lehenengo arrastoa, nork dio sokarekin ezin denik egin? Eskultura. Iñaki Andoni? Sokatira. Saltoa. Gutxienez, 3 lagun elkartzen dira. Sokadantza. Soka saltoa. Paso. Norbere buruari egitea ez da erraza. Trentza. Oso ondo? Ondo. 80 puntu irurara. Oso ondo. Bueno, nahi azuk bai, ule luziegaz bai. Metzaitu oso ondo mateni. Ez, Baina horretarako ditu lagunak. Bai. Lagun honak. Laburregaz ez da erreza, baina luzio bai. Tiki-tiki. Ondo. Iñaki Andoni apuntutxu batzuk. A ver. 3. tablan, lehenengo arrastoa. Lehorrekoak batzuk, uretakoak besteak. Venga. Txankletak. Lehoiak. Betaurrekok. Batzuk oso gertu, Autokarabana zer den badaki. Saldia. Dortoka. Lauro, geita, puntu gehiago. Txantreara. No, detektibe lanetan. No modatzen gara. Baita aktore lanetan ere, zesango dugu baia, ez da. Usio eta handika, hartu lekua ba. Nahiaren ebestaldean, gaueko lemizio mintzioak denbora. Jozen. Jasoa. Arraia. Zira. Bai, sugea. Zirauna. Ez. Zer da? Jasoan, Itxasuko sugea. Ez? Piraña. Ez. Zer da? Suge bat. Antza du, baina. Bigarrena. Mokoa. Txorira. Zer da hori? Itzegin, elkarrizketa, mutua. Beraz? Zein hizkuntza. Oso ondo. Karate. Eta? Ostikoa. Karateko ostikoa. Oso ondo, bai. Uretara berriz? Medusa. Ez da sugea, baina... Antzeko zerbait baino. Txitxarea, uretako txitxarea. Handia. Handia da. Zer da? Lehorrekoak. Aingira da. Hartu lekuek. Aingira zen. Zaila hartzen aingira bat. Bai, ez dut. Lehorrekoak asmaratzen, lehorrekoak asmatu nahian. Eta alere. Ondo, bi, 40 puntu, bai. Irurarrak, orain aktore, nahiaren hartu lekua. Iñaki Andoni bestaldean. Ia ba. Bitaldeen artean konexioa sortzen den. Demora martxan. Eta hasi. Angila, sugea, itxasugea, anakonda, lurreko sugea. Ez da sugea. Suge Txixarea. Bai, Txixarea. txixarea, oso ondo. Txupito edan. Txupitoa. Ura. Saldako sozia, tomatea egin. Bero, Iñaki? Tomate, gazpatxo edan. Bai, gazpatxoa. Zezena. Zezena galaria. Pegasoa. Bi animali ditugu. Gazti bat eta zezena eta arranoa. Ez da zezena, arranoa bai.
Tximino. Arranoa eta hauntza. Ez? Aria. Zer da hori? Ez da, Neskak, egin beste modu batera. Ze bere izgarri dauka. Hauntza? Ez? Ze bere izgarri dauka. Behia, ez. Txikitxoa da. Aria. Ez? Orreina. Ez? Orreina eta arranoa. Sencillo. Azulekuen. Horrela, hortzak eta... Hortzak? Untxia. Bugs Bunny. Hortzak, untxia. Arranoak untxia harrapatu egin behar zuen. Bai. Bi, bale, berrogeina, haupazuek. Puntuak biltzen. Iñaki Andoni, venga. Futbolariak, kirol zientziak, zuen gorputza astintzeko arazorik ez, ikote? Printzipioz ez. Printzipioz ez, ikusagu ba. Zer datorren hartu lekua. Venga. Txantrearrak bestaldean. Durango berezik izuek, Puntu beharrean, guazen, debora. Bai. Venga, hasi gonoz ni. Ja. Bai. Telebistan ikusten zerbait da, serie bat. Palomitak jaten zinema. Beldurrezko film bat. Oso ondo. Konpontzen, ari zara zerbait? Mailua. Mailua. Bikain. Apostua egiten ari dira bi persona. Jaten, bazkaltzen. Bigarrena... Kartetan. Kartetan. Musean. Pokerrean. Ez. Otz. Jaten... Demora hau gau, Erosten, merkatuan eta azokan erosten. Eroslea eta saltzaile. Bai. Ondo, ederto. Nabaritu da, Segurtasun handiz. Iñaki Andoni, dotore. Oso ondo, merezita eta asmatzen ederto. 60, bale. Ondo, usuendika lanean jarraituko dugu, momentuz puntu asko pilatuta, eta ia gehiago diren. Eroglifikoak datoz, ataioka, eta lehenengoa, hauxe, denpora. Leku polita da. Elena... Bale. Helen... David Guetta da, El Guetta. Oso ondo. Elena irure eta Elenari. N-A kendu el. Eta David Guetta, Guetta behar genuen, El Guetta. Oso ondo. Bale? Zoragarri, batetik bat. Kanta bat, onena? Guettarena. Pila batako, oso ezagune da. Beti egiten du hor. Tun. Pam! Dena berdinak. Bueno, guztan ezkit, Bueno. Ondo abestu dut, Ondo imitatzen dut eta... Usi bendika, bigarrena, denpora. Kirola egiten puskatu du. Ukabila? Bale. Eta hau, abisua da, irudimen apur bat jarri beharko diegu, eroglifikoei bai, uk, eta gero ikusten du, bitabil hau, ondo dago. Ondo. Uk, ondo, Bale, bikain. Batzuk bila ari ziren, ukabilaren bila, baina uk. Usue biti bi, Eun puntu, bikote, zoragarri. Nahiataren lan apurtxu bat egin beharko da. Eroglifikoetan puntuak biltzeko. Lehenengo neskak, denpora. Bota aragiari. Barkoa. Egin, eragiketa. Bar. A. Bai. Bar A. Bai. Baratxuria. Oso ondo. Barkua daukagu, kukenduta, bara. Eta gero, A, txuria, A, beltza, A, txuria nahi genuen. Bara, txuria. Oso ondo. Haren ebera ere harrituta. Ez duen ikusten. Zure txanda orain, A ber. Bigarrena denpora. Aurrak nola daude? Biak... Bai. Biak lo. Bikain. Bizila bazko, orduen biak, eta ze falta da behien, lo, biak lo. Oso ondo. Oso esna, Irurarrak. 100 puntu zuen zatere. Iñaki Andoni, izerritan, hasi aurretik edo ondino ez, erto. Ia sorti dauen, lehenengo eroglifikoa denpora. Ezker eskuarekin jotzen dut. Padelean. Padel. Ez. Pala. Ez. Padela. Ez. Baderantzunan zati gehiago. Bade. Desoroa. Zoroa ez, bestela batera. Petxoroa. Ez. De petxoroa. Desoroa ez, bestela batera. Lagun egin beharko gara
de ero horrena, agertzen dalako askotan, de eroa dago. Oroa esan duzu, eroa. Bai. Eta pan, umen izkeran musuari pa deitzen diogu, pan de eroa, panderoa. Bale. Hau berotzeko izan da. Bigarrena bai. Bai da. Venga, bigarrena, denpora. Gaizki atera dira. Arriskua. Irakurri. Arriskua. Arriskua. Ez da arriskua. Palanak. Venga. Lanak. Pelanak. Irakurri. Pelanak. Palanak. Irakurri, pebarik. Irakurri. Lanak. Palanak. Irakurri, Andoni. Etxeko lanak. Ez? A ber, lanak bai. Palanak. Pak. Pelanak. Lanak. Lanak, bai. Bai, Sartua, ua. Guai, zer ditzen hau, Joder. Pelanak, palanak eta planak, bale? Lanak dira, planak. Irakurri bakarrik. Barella, azte honetan palana daukagu. Termino berri bat asmatuta. 50 puntu zuentzat. Bale! Txalokaz izarret eta alaxe jarraituko dugu txaloki bat, txaloki erraldoia banatu barra daukagu. Juna Mendizabalek, egira zer bidali digune. Etxean, hemen iruditan ikusiko duzu, etxean egin dute eskuz mihiluzeko jolasa bera. Galdera guztiak, txartelak denak ondo antolatuta, begira mihiluz, MHLZ dena txukun jarrita. Etxean aritu dira, lehiak eta egin dutelako bertan, parte hartu dute, trebatu dira, deialdia June, zatoze orain platora mesedez, eta jaso txalobero zaparra. June mesedez! A ber, gauze bat. Zelan fina, Gauze bat. June, hau super esklusiboa da. A ber, neure makillaje guztiarekin, bai, bialduko txagu? Nik uste dut baietz. Nik uste dut, hablano, paritxu bete da bialdu bitzagu, lehen. Ez hori bakarrik. Abesti zoragarri hau ere bai. A ber. Prez gaude? Bai? 1, 2, eta 3. Mihiluzeko esku Du bezazu. esku honetan dago. Oso ondo. June unkituta etxean. Bai, June entzat bereziki. Horari. Eskatu beharko genioke Xubani, beran eroglifikoen... Bai eza, fitxa, Fitxa erakusteko zazpiketan. Uxuetan dika, hau zuen eskua hasi lanean. Sukaldarion batek egina, bai noski. 228 zenbakia 14 zenbakiarekin zatitzen badugu, zein da emaitza? 17, 19, 21 edo 23. Matematikak. 17. Noski. Abatzuk. Asiskoren lan hauetako zein da zaharrena? Eusklabo alaiak, sugarren mende, azti hitza edo amaiur. Sugarren mende. Errebotea. Amaiur. Bigarren errebotea. Durango. Eusklabo alaiak. Ondo. Ondo. Hau Puntutxo pasizko. batzuk. Bida besarkada bat. Te? Txantrearen te. Donostiako ze auzotakoa da Indabe taldea. Amara, Antigua, Añorga, Gros. Antigua. Auzoa esan dugu, jende asko azerre orain etxean. Zeta? Bezarka bat zuei ere. Segi lanean, Uxuen dika. Zer ematen diote itxaskiek gehien bat, gure organismoari. Plazeraz gain, noski. Burdina, gantza, karbonohidratoak, proteina. Burdina. Proteina. Osondo. Batzuk? Eta proteinak esaldiak ere, Sukaldari on batek egina bai noski. Errezeta bada, hemen ezkutatuta daukaguna. Aurrera Uxuen dika. Zenbat erakusketari izan zituen lehenengo Durangoko azokak? 10, 19, 22 edo 40? 19. Oso ondo. Ixa. Arrastori bai, nika? Horrendik ez. Nola esaten da jantzia, luzaiden, toileta, jantzeta, tualeta, ropeta. Victoria Raginaren... Bai, dotorea, Uxuen dika? Bai. Toileta.
Komunean. Ropeta. Durango. Jantzeta. Tualeta daba. Erantzun zuzena. Ka. Beste galdera bat. Jaso dezagun euskara, euskara eguneroko zati gorria da. Jaso dezagun euskara, orain izan behar da, izanen bagara. Wow! Zer David Guetta eta ze Kristo. Ze urtetan izan zen jaso dezagun euskara, Nafarroa gainezena bestia. 87an, 89an, 2002an, 2004an. 2004. Laurogeita mazazpi. Bi muturrak ja jota. 89. Ondo bigote. Erre batzuk eta askatzeko aukera. Bai. Sukaldari on batek egina, errezeta bat. Orainik ez. Aurrera ba, musu hendika. Nola du izena lideren bakarkako proiektu berriak? Kebomba, bele, hortzak, teloia. Bele. Bele. Zer da besten duen, eh? Bai. Potentzia galanta. Errezeta bat, musu hendika. Ausartuko gara? Ez. Ez, eh? Non jaio zen Marco Polo Florentzian, Sienan, Venezian edo Veronan? Venezian. Oso ondo. Ba, horrezta guapo, Marco Polo super guapo zan. Gaizki atera da, ez? Bai. Askatzeko aukera? Saiatuko gara. Guazen? Aza, txal, zankarrez betea patata purearekin. Zuitxura txarrik horrek? Oso na! Oso ondo, Komoreña! Komoreña zuntzak! Zuzuetan nik, ha? Bigarren eskua, nahiaren ezaguna izango da eskua, ia puntuak biltzen ditugun eta komodinari eutxi. Honela dio, noizbait denok ditugu. Matrikuletan, non egoten da Europar Batasunaren logoa? Ezkerrean, eskuinean, erdian, ez dago. Ezkerra. Oso ondo? Ida baimena, bai. Hortan errea. Animoa, hau ondo. A letra. Nola esaten da martxan jarri, iparraldean? Autoa berriz ere, eh? Argi ibili, azkar jardun, plantan ezarri, funtzioan jarri. Plantan ezarri. Oso ondo. Ene. Entzun hau! Monster moten da. ETV baten, zein telesail labur mitiko hasten zen musika honekin? Arregitarrak, agirretarrak, brinkola basetxea. Agirretarrak. Ez da. Arregitarrak. Oso ondo. Arregitarrak enteratzen badira, eh? Nahi, arene, argibili. Beste galdera bat. Zenbat urte beteko ditu 2024an Unax Ugaldek? 44, 45, 46, 47. Hau bai, Marco Polo. Jo, 46. argazki txarrik ez honek, eh? Sasoia, 46 urte. Beste bat. Txinan, zein hiri dago iparralderen? Shanghai, Pekin, Hong Kong, Wuhan. Wuhan. Errebotea? Shanghai. Errebotea? Hong Kong. Pekin. Eta K. Nola esaten zaio ingurumenari kalte handiak eragiten dizkion legezkanpoko ekintzari? Ekoia sartzea, ekozidioa, ekoturismoa, ekolalia. Ekozidioa. Oso ondo. I. Beste galdera bat edo saiatuko gara askatzen? Aurrera. Bai.
Nola jarraitzen du mugan musika taldearen loreak, abestiak? Loreak, adoreak, baloreak, ez dakit. Adoreak. Errotea? Baloreak. Zeta letra, ekarri du mugan taldeak. Resolbiduko dugu. Bai ez, saiatuko dira. Ba aldago zalantzarik ez duen gizakirik mendian. Akats. Txiki bat hau, esaldi horretan. Txura oso nazuen. Zein da zazpi zenbakiaren multiploa? 33, 33, 33, 36. Bai? 186. Oso ondo. Vale, saiatu ingo geha. Ba dago zalantzarik ez duen gizakirik munduan. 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 Bai. Komodina. Iñaki eta Andoni, kirolariak. Ez zarete hain transcendental ere jarri mundua baino mendian. Beste aukera bat orain. Bai. Zai, hauxe zuen eskua. Opa Durango. Indarra behar da gero. Egira, hau zuen alde. Zein herritako plaza da, Argazkikoa, Beasain, Tolosa, Irun edo Orio. Orio da Beasain, Irun. Ondo. Vale. Jokatu duzu bertan? Bai, Real Unionen kontra. Onak, Joder. Oso onak. R. Eta entzun. Erasotzaileek eraso ditzatela euren buruak, tan horre eraso gabe utz ditzatela inonguruak. Janus Lester, nork idatzi zituen geure mundutan abestiko hitzak, Jon Maiak, Manu Goioganak, Amorantek edo Joanes Ilarregik. Manu Goioganak. Ondo bikote. Oso ondo. A. Eta segi. Ze egun da gofrearen nazioartekoa. Urtarrilako 25, otsailako 25, martxoako 25, aprilako 25. Urtarriako 25. Nahiko gozo ere izaten da aurretik eta. Martxoako 25. Ondo, baina euskarraren abezela egunero ospatu behar da. Gene? Nahi baduzu behintzat. Bueno, garrotiko batzut. Garrotikoen eguna. Baita ere, ez da? Hori hobea. Iñaki Andoni! Nola esaten da mehatxatu bortzirietan, zebatu, menazatu, amagatu, kazinatu? Menazatu ez dela. Menazatu. Amagatu. Irura? Kazinatu. Zebatu da. Enauti inoiz mehatxatu. Ala hobe. Enekien. Ala hobe. Musika. Canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Eta galderak dio, ze abeslariren kantaren aseran entzun dezakegu hau, Izaro, Akaleia, Idoia, Zurmendi, Olaia Intziarte. Venga, Akaleia. Ez da zuzena. Idoia Zurmendi. Polita eztia. Politxe. Aitona izango zuen edo? Atxitxe. Bai, izan? Bai. Kantuan bai, askatzen ere ari gara alegintzen bintzat, Uxuendika? Alegintzen Bueno, bai, bino ezakigu. Durangora buelta orduan. Zein hiriburutan dago eraikin hau? Iruñean, Donostian, Bilbon edo Gasteizen? Gasteizen. Oso ondo. Oso fin hortan, O, indarra behar da gero, gaztetan errazago egiten da dio azalpenak. Lehenbiziko izan nahiko argi,
Aurrera. Zenbat sektoretan banandu zen Berlin 1945-ean? 2, 3, 4 edo 5 sektoretan. Bi. Lau. Oso ondo. Eta Endika Erne. Be. Bai, Endika. Bai, ustez. Indarra behar da gero, saiatuko zertarako. gara ateratzen. Parrandan goiz hasi eta berandu buka. Ez da txarra, plana, Zuzena da. Goizeko goni bat, txarrea da. Zehaztuko nuke. Goiz hasi eta Ez da garaiz. indarra, gogoa da. Ja, gogoa. Gogoa da. Eta berandu baino garaiz bukatu, komeni denean. Zuk ez dakizu zer dan hori. Horreitxe maite zaitu gorren beste Oh, lanok. zer Markagailu bat, 550 puntu eta bi komodin txantrean. 230 eta komodin bat iruran, oso ondo. Iruran Durangon, komodinik ez. Bautilak, Horrek esan nahi da guinaki ondoni arriskatu egin beharko zaretela. Komodin barik eta sare barik eta ibili beharko zaretela, baina, bueno, dana posible, Bai. Guazen, Uxu Endika, zein da zuzenaren lehenengo errono estrainatuko dugu, Madonnaren abestiekin. Madonnaren abestiak dira, Holiday, Material Girl, Hang Up, Like a Prayer, If I Were a Boy, Music, Like a Virgin, Believe, Vogue, Celebration, Chiquitita. Like a Prayer. Oso zaguna. Material Girl. Material. Yes. Laro, eta lauan estrenatua. Bere lehenengo arrakastetako da. Like a Virgin. Sasoi bardineko, Bai. Virgin. Holiday. Madonna deituriko albumeko abestia. Holiday. Chiquitita. Chiquitita, ta-ta-tan-tan. Aba, taldeak abesten zuen hau. Iñaki Tandoni Madonnaren abesti bat behar dugu. Hang Up. Oso ona hau, Hang Up. Ona. Music. Music. Elektronika. Anda. Gustora, Ni bai, eta panel honekin bai. If I Were a Boy. If I were a boy. Beyoncé. Ez da Madonna. Abesten du hori. Komodina. Komodina erabileko dugu. Trukean erantzun zuzen bat. Kasu honetan, Vogue. Vogue. Eta beste komodina. Eta Ospatuko dugu. beste komodina askatuta. Ospatu with... Celebration. Puntu. Txantreara. Eskuko lanak ondo inbertituta. 720 puntu momentuz. Naia, haren bigarren erronda. Berria egunkariarekin lotutakoak dira. Martin Ugalde, Izpilu Beltza, Dunbala, Maialen Akizu, Badok, Esperientziak, Zinka estilo liburua bizigiro zuzeu, Mantangorri. Mantangorri. Aurrentzat. Duen gehigarria. Izpilu beltza. Hau podcast bada, Donostia Kulturak eta Ulu Mediak elkarlanean egite dutena. Ez dago berria otartean. Kanpo Iñaki Tandoni. Estilo liburua. Uxue, nola ez. Askotan konsultatzen duguna. Askotan. Hau izango da... Biblia. Biblia. Bai. Nahi arene. Badok. Berriaren musikataria. Bizigiro. Bizi estiloa, isia. Zuzeu. Zuzeu proiektu independentea baita. Berria beste bat, zuzeu bat. Maialen Akizu.
Iritzi artikuluak idazten ditu. Dunbala. Galdetu berik aurrera guazelako. Musikari buruzko podcasta. Martin Ugalde. Zu bertara ez? Ez, ni Iruñan aritzen naiz. Eta esperientziak. Bai. Esperientzia, 150 puntu. Gehiago txantregara. Azken errondan erabakiko dugu ze taldek egiten duen aurrera. Iñaki, Andoni, Alkizaren mugakide dira. Larraul, Errezil, Bidania Goiatz, Albiztur, Tolosa, Ernialdea, Noeta, Asteazu, Amezketa, Zestoa, Irura. Iñaki, Andoni. Bai? Amezketa. Nahiko urrun dago bata bestearen handik. Utsu eta handika. Larraul. Iparraldean. Iñaki eta Andoni errondatik kanpo geratuta, ja, lasai, erantzuteko moduen, nahi arene, esan. Anoeta. Egialdean. Utsu handika. Botan ez. Albiztur. Hegoaldean. Nahi arene. Ernialde. Ondo. Utsu handika. Tolosa. Bikain. Nahi arene. Asteazu. Alkiza iparraldean. Errezil. Eta? Komoina daukagu, baina erantzungo dugu? Bueno, bazpare komodina. Bazpare. Bestela zein izango zen, naia? Zuena? seguro Krisi existentziala, ez da? Komodina erabiliko dugu, Esan, zein izango zenukete? Ezakit. Nik igual Bidania esango nun, porque... Bidania esango zenuten. Bai. Eta asmatu. 150 puntu. Pasando. Ba markada joak onela geratu zaizkigu 870 puntu Iruñean, Txantrean, Irulan 580, Durangon 300. Iñaki, Andoni. Gaur iritsi, ondo aritu zarete, Sendo, lanean, irmo, konfidantzaz. Baina gero, zorte pixka bat ere falta izan zaigu, akaso. Zuek pozik egindakoarekin? Bai. Bai, ez da? Esperientzia polita da, Esperientzia polita da. Oso guztia, bai. Futbol taldearen izena berritu idazuen bezedez? Eskurdi. Eskurdi. Eskurdi taldeko 11koan beste bikoteren bat edo sortuko dago, ez da? Ona etortzeko. Zuek bueltan joan, eta esan, hau eta hau, minuzera aldaketa eskatu. Zu bankilora eta bere bueltan hona. Zuen moduko izen bikote batez, beste 2 edo 3 gitxienez. Ekipotik. Apa, Durango, eskerrik asko! Eskerrik asko! Aurrera eginda, bi talde, isu endika, kostata, nola ba? Zema puntu? Bai, asko, ongi egin dugu, ez dakit. Oiek lehen diru bilakatzen ziren? Ja. Bai, orkestera horitu gara batzutan. Bueno, lehen. Lehen. Naia, arene, zuek ere aurrera. Eta pozik horrekin. Bai. Bai, ez da? Ikasi dugu, irura, ez dela mugakide gainera. Gauza gehiago ikasi beharra dago sokatiran aurrera egiteko, Bai. Aber, hobeto ite den. Ondo erne, prest gaur, Bai. erantzutuen berriz ere lehenbizikoak. Animo, zorte hon, hartu lekua sokatirara guaz. Denbora. Zein museotan aurki dezakegu Kapera Sistinoa? Paso. Vatikanoko museoan, zeinek du biztanle gehiago, Arrasatek edo Tolosak? Tolosa. Arrasatek. Baragualdia egiten ari bazara, zer ez duzu egingo? Jan. Ondo. Non itxasoratzen da Lea ibaia? Mundakan. Lekitxon, Gipuzkoako zein herritan dago Martin Berasategiren 3 Michelin izarreko jatetxea? Lasain. Lasarten. Nola esaten da Durangon asteazkena? Egoaztena. Egoaztena, bai. Nola zuten izena 19. mendean antolatzen ziren euskal kultura eta euskararen aldeko ekitaldiek? Paso. Lore jokoak. Nola deitzen da plastilinaz egindako ardiak protagonista dituen marrazki bizidun telesaila? Xaun. Xan arditxoa, bai. Zein musika familiatakoa da pianoa? Arizkoa. Arizkoa, bai.
Maindire bat, arizkoa ez, guztia estaltzen du eta ura ez. Zer da? Paso. Elurra. Zenbat izar ditu Panamako banderak? Bat. Bi. Zein herrialdetan dago Perito Moreno glaziarra? Argentina. Argentinan. Zein arte disiplinatan aritzen da Nestor Otaño Pasaitarra? Eskulturan. Grafitiak. Zein da Mediterraneoko irla handiena? Sicilia. Sicilia. Nor da Baskonia saskibaloi taldearen entrenatzailea? Paso. Dusko Ivanovic, zer da zuretzat zure aitaren anaiaren semea? Lengusua. Bikoin? Zenbat saietx izan ohi ditugu alde bakoitzean? 7. 12, jarraitu kantuan, ipuinarrigarriak kontatzen dituena txanpomaten truke. Ondo. Zein da Letoniako hiriburua? Paso. Riga, bukatu esaera zarra, bere etxe pobrea erregearena baino? Hobea. Hobea. Koulrofobia baduzu, zeri diozu beldurra? Paso. Paiazoei, zein da kukuaren kantuaren onomatopeia? Kuku. Bai. Zein kiroletan da ezaguna Richard Oribe Donostiarra? Paso. Igeriketan, gona luzea du mihia motza urrutitik entzuten da haren kantu hotxa, zer da? Ahoa. Kanpaia, zein kontinentetan ez duzu aurkituko inurririk? Ipar polon. Antartikan nola du, ai! Tirakur bat egin dugu? Borrokatutakoa? Gaur hobeto. Gaur hobeto. Ja, lekotxu hartuten, nahi hau izaten da ganera, da urrengun hobeto, urrengun hobeto. A ver. Posik? Ba, eso. Ba, urrengo biluzen beste zita batzuekin. Oikote. Hemen dira berriz ere, txantrearrak. Zuentzako miluze hau da, ez da? Gauza asko da. Alegia, hasi, sokatiran aurrera egin eta finala jokatzea. Hortara ohituta zaudete, erabat? Azken aldean hobekixago, baina bai. Zalantzari gabe. Bai. Ezakizuna da zer den zakoa irabaztea. Hori ez dakigu. Gaur jakingo dugu, akaso? Pentsa. Saiatuko gara. Gaur, jokoan. 74.000 €325. Wow, jokoan. Jokoan. Eta jokoan, nora bidaia? Pirineotara aurrena, Saloura gero. Jo, ze ondo honek. Ondarruko gure lagunak. Apa! Eta ingurutako beste hainbat ere bai. Apatzuek. Ederto! Etxeko ideialdia gurekin bat egiteko momentu bat, aiestaku da banatzen dugun. Ez da mirari bat zuek hemen egotie. Hau da, jakintza. Zuze izango zinen, aintzinateko marabila bat edo gaur egunekue? Edo mirari bat. Bai, bueno, berdina da. Entzun! Marabilekin, mirariekin. Egingo dugu jolas. Jokoan, sartuko gara kasu honetan. Zorte hon, usueten dika. Esker. Antzinate klasikoko mirariak dira. Denbora. Txitxen Itza. Gizako piramide handia. Alikarnasoko mausoleoa. Petra. Semiramisen lorategiak. Alexandriako itsasargia. Machu Picchu. Rodasko kolosoa. Artemisaren tenplua. Erromako koliseoa. Txinako harresi handia. Egiaztatu, kontuan hartu gaur egun ere badaudela mirariak, antzinatekoak nahi ditugu. Bi, akats. Kendu. Hiru, akats. Alikarnasoko bada. Erromakoa seguro ez.
denbora. Urrezko galdera. Asteriz eta Kleopatra komikian aipatzen dira bi denbora. Uxuetan dika? Ze moduz? Konfiantzan dikarengan, nik. Kasu honetan. Ez dakit, a ber. Bai. Badakigulako zeri buruz ari garan, baina galdera da. Bai. Antzinateko. Bai, horregatik. Marabile edo mirari horiek behar ditugu. Txitxen Itza, ezezko eremuan, zuzena da? Mundu modernoko zazpi mirarietako bat baita hau. Machu Picchu ezezko eremuan, zuzena da? Mundu modernoko mirari hau ere, antzinako hiria, Kuskotik gertu dagoena. Txinako harresi handia ere ezezko eremuan. Modernoa, bai, hau ere. Halikarnasoko mausoleoa. Antzinate klasikoko mirarien artean eta zuzena da. Mausoloren hilobia izenarekin ere ezaguna, Halikarnaso antzinako hiriko ehorzlekua zen. Alexandriako itsasargia. Guau! Alexandriako Faro zuartean zegoen itsasargia zen. Ptolomeo lehenengoa greziarraren aginduz eraikia. Lurrikarak, botata. Harrapatzen modan ikonlako dokumental bat bertan geratzen naiz, Bertan lo ez, bertan esna. Bertan, Rodasko kolosoa beste horren beste. Zuzena da? Zondo, bikote? Rodasu artean zegoen eskultura ikaragarria, hori ere erori zana. Helios jainkoaren estatua. Babiloniako lorategi zoragarri horiek, Esekiak, Semiramisen lorategia, zuzena da? Antzinako Babilonian zeuden lorategiak, hori da. Nabukodonozor erregearena, kolan eskilaretan eta zoragarria. Gizako piramide handia. Gaur egun zutik dirauen aintzinako mirari. Bakarra. Bai ezkoan kokatu beharreko alegia. Petra, mundu modernokoa, Erromako kolisioa bera bezalaxe, eta Artemisaren tenplua zen, bai ezkoan jarri behar genuena, Efeson zegoen tenplua, Artemisa jainkoari eskenia. Azken aldaketak ez dira zuzenak izan, bestela oso ariketa ederra izan da. Momentuz ondo 75 euro. Uxuetan dika, urrezko galderaren erantzun zuzenarekin 1000 euro txantreara eramateko aukera. Asteriz eta Obelix izaliek? Bai. Bai. Honen aita bat ez ere? Bai, ni ere bai. Asteriz eta Kleopatra komikia irakurrita? Bai, zain nuke. Bai, eta pelikula ikusia. Eta pelikula ikusia be bai. Eta zalantzarekin? Eman dizkiguzu erantzunak edo ez? Bueno, piramide bat edo batzuk agertzen dira eta Alexandria esan nuke ere bai, baina hortik ja hori ez dakit. Gizako piramide handia eta Alexandriako itsasargia. Aukeratu ditugu erantzunen artean. 1000 euro jokoan. Zuzena da? Urrezko galdera zuzen erantzun da! 1000 euro! Uxue, nika 1000 euro gehiago! Beste mirari bat, bikote, eta zakua segituan. Segi hortan, zorionak! Hau, bakuna kantzarrik azken ziren egotiarren zorionak irabazi!